Gabon! Gabon denoi, gurekin daukagu Iker Sagasti beltza. Bueno, ya estás liando, gente. Gabon. Gabon, bai, egiten dugu podcast bat eta hitz batzuk zure partez korrika datorren honetan. Aha. Korrika, bai, esan behar dugu korrika. Hau, gure podcast hau da erabat improvisatua. Bueno, ator korrika, zorrotzan sartu berria, eta hemen gauditza 21 pertsona korrikaren zain. Eta tira, 8. 21 pertsona pasatu intzara, 21, bakizu beti positibo, Centenares de miles, diríamos. Zenbatzen hasi, milaka esatearren. Hori, ha visto. Bai, eta tira, horre, behan baude gehiago, Behan gehiago daude, justu aldaketa horretan, zorrotzatik Barakaldora. Eta gau itzela izango dugu. Gau itzela, primerakoa. Hora desagun, korrika gauez, etorriko dela, Barakaldora. Barakaldora, gauez sartuko da, gaueko 12etan, hemen gaude Kadagua zeharkatzen duen zubienetan, zorrotzarekin, Bilborekin konektatzen gaituen zubienetan, eta hemen gurekin zigor daukagu beste gonbidatu bat. Bai. Gonbidatu berezia, bi gonbidatu berezi. Berezia naizelako. Hori da. Baina, esan behar dugu gainera, bi aldiz egingo duen, bueno, bi aldiz edo Gaur bigarrena dala, gaur goizean Trebiñun egon naizela. Bai, goizeko bostetan, Trebiñun, eta orain Barakaldon. Bueno, eta ikusten zaitugu bizikletarekin, eta ematen du bizikletarekin Burdin gizona, Iron Man, no? Burdin gizona. Batroia, erdia txirrinduraz, hautxia horriko plazan, eta korrika. Eta Trebiñokoa nola egin duzu? Oinez, ala korrika. Kotxe joan, hartu txirrindula, egiteko usteko txirrindula, korrika, eta gero vuelta, hartzea txirrindula. Me cago en diotu. Bai. Hori da. Ondo ingut logal. Joder, vamos. Nik lo egongo nintxatek orain, Bi korrika, bi gaueko korrika. Hori da. Trebiñokoa ere, gauez izan da. Hori da. Zer, bazetorrek? Bale, badago, Badator, bueno, hemen daude txanklak zuzenean, kontuz, Ander Ezeiza, kontuz, zua hartuko du Ander Ezeizak, beraz? Bale, abizua izango da, berak, egingo dizu abizua, bale? Orduri samar nago, asko hitz egiten ez baldin badugu orain, esarko kontutan, ze... Hobeto belarditik. Ba, nik itxen gut, bale, hango, bai. Zuziria gota egin behar dut, eta... Ez daukazu ez permisurik ez da sebez, claro. A la antigua usanza. A la antigua usanza. Botes de humo y palante. Botes de humo. Botes de humo. Nik galdera bat daukat. Lehengo eta behin, zergatik AEK egingo duen berdina, que va a ser, llegar aquí, iba a meter una zapatilla de la hostia, eta Barakaldoko jendea beti korrika egiten du, baina korrika ondo. Korrika ondo. kanora. Beti egiten dute... Hau da, agortatzen da bilbainitoen gatik. Vale. Son los guais, ¿no? Claro, los guais, burguesak. Bai, hamburguesak gogoran dezagun eta dena inventatu dutela. Hori da, orduan nahi daukate lehentasuna eta haien erritmora egokitu behar. Bai. Kontuz, entzuten da. Ike zantzak noiz botan. Entzuten da. Le tiembla el pulso a Ander Ezeiza cuando coge el fuego. Esto es historia del podcast. Egon lasai. Hori da. Eta guk beste galdera bat, Gurutxeta Barakaldo izango litzateke. Gurutxeta Barakaldo izango litzateke. Hor mamia da. Hor badago mamia. Tira, badago zer hitz egin horren inguruan. Nik nire posizioakat, osea, nik uste dut Barakaldo 1.51, baina bueno. Hori da. Hala eta guztiz ere... Barakaldo bat. Hala eta guztiz ere, onartu beharra dago, badagoela A8 hor tartean, eta azken finean muga natural barra artifiziala dala. Eta hortaz bi herri bereizi ematen dugula, eta egunerokotasunaen bagarela. Politikari bezala itxegiten ari zara orain, Bai. Nabaritu da AEK-aren petoa daukasun mitxat, orduan hay que mantener la tranquilidad. Hori da. Gauza bat amaitzeko bai, esango da igual el podcast más corto de la historia, baina mamitsua bintzat. Orduan, han entzuten da, esan aldezakegu... Jata urduri nago, Leheno enetze urduri hauen, baina guain jata urduri nago. Vale, eta orduan esan aldezakegu Galiza ere Euskararen alde, hemen Barakaldon, edo... Galizan ere Euskararen alde. Eu apoyo el vasco. Miña terra vasca. A miña terra vasca. Eu sentu murriña. Baina, bueno, nik ondo ikusten dut, bentsat asko etorri pertsona desente daude, porque ya... Bai. Kotxo daude, gero hemen... izateko. Entzuten da handik, mira, ostras, vuelta, ematen ari dira. Bai. Bueno, besarka handi bat a la gente que tiene que madrugar y está oyendo de fondo la korrika,
Porque me estoy imaginando a la gente de goizeko bostetan altxatzen direnak eta batxutan. ¡Corrica! ¡Venga! No sé qué, te la vamos a Hau ver. Euskal Herria da. Se me va a cortar el café, fijo. Se me corta el café, fijo. Se me corta el café, osea, hau Baina, Euskal Herria da. hau... Euskararen aldekoa Euskararen eta hau aldekoa. beharrezkoa da. Vale. Eta jendea hitzartu behar baldin badago, jendea hitzartuko dugu. Joder. Gau bategatik. Todo esto con un cohete en la mano. Todo esto. muy democrático. Muy democrático. Todo. Muy democrático. Autobusa bere apitatzen duen. Dale, caña, autobusero. Dale. Dale, pita. Soso. Venga, este no es de euskera. Bai, Tenía cara de... pasatu da autobus bat eta egoitzek eskatu dio klaxona jotzeko. Por supuesto, estoy ya en éxtasis. Pero estoy en éxtasis porque tengo que llegar hasta mi casa corriendo. Que me va a parecer una proeza Bai, bueno, que yo no corro ni las cortinas cuando entra el sol. kriston buelta eman behar dugu zeratik, gurutzetatik, eta bueno, Bai. goitz, ez dakigu zenolako sasoian zauden, Oso charra. O sea, estoy aquí, soy el posturete. Yo en realidad soy enviado especial. O sea, niri eman diate grabazioa egiteko eta esan diate, soaz. Eta gero etxera nola bueltatuko naiz. Ibiltzen. Digo, bueno. Bueno, zergatik ez. Eta hau bai da euskararen alde, eh? Hori da. O sea, lanetik atera, motxila batekin, no sé qué, tal, eta podcast bat egiten. Eta beste bat bukaeran. Bai, hori da. Ikusten nahi dugu, Ander Ezeiza, tenemos las coordenadas. Zuziriak botako dituena. Vale. Eta amaitxerakoan baita. Amaitxerakoan. Bueno, gazteak hemen daude. Bai, programa egiten ari gara, hemen etorri zaizkigu Ibai. Kalabazinakin pura egiteko ez da beharurik, kalabazinak berak ura botatzen dut nahikoa da. Ya está, yo con esto cierro. Con la realidad hay que cerrar. No se puede argumentar más. Eta zintzan falta gure betiko kolaboratzaile, zale eta gonbidatu famaua dana. El primer suscrito de la historia. Lazaz Álvarez, trikitilari, musikari, eirakasle. Zer duzu zateko? Zer gutxi, hemen dago gorrika egiteko pres, gogoekin, gogotxu, eta jatorren, bueno, ez da, etorri gara, askaz, entzuten genuen os furgoneta, baina ematen du vuelta eman duela, ez da? Bai. Hauten bakarrik 10 minutu berandu ailegatuko da, hau da, un hito dela. Bai, errekorra. Se beti da, ordu bat. Eta gero Barakaldon, pues como nos tienen un poco de tirria a los gallegos, hori da. Baina hori da... Pala galego, karaio. Barakaldon badakigu, eskerralen eta dagoen Galindo eta Usainak eta askar pasatzen dira. Por la mutación. Eskutsatzeko. Por el... Me cago en Dios, tú. Nago oso urdurik y con un colete en la mano. A mí esto no me gusta, un pescado. Ander Ezeiza, gogora esazu, ara. Bota behar duzula... Ara esaten duenean, termino deikitiko hauetan, da industria aldera bateuntza. Oso radiofonikoa. Ojo. Epa, ya. ¡Hay gol en San Mamés! Por la escuadra. Esto va subiendo. Hemen estoy hemen. Hau bai da, euskararen alde, Bueno, Ander Ezeiza, bakarrik dara matxagu, 8 minutu, baina... Se está haciendo largo y te le está temblando la mano. O sea, yo con esto... Beste gauza bat esango... Koldo? Zuk amaituko duzu zure etxean, edo egingo duzu... Bueno, este es un valiente. Nik nire etxean amaituko dut, oso gustora. Si eso ez duzun metro hartzen. No, metroa ez dago, ya. Metroa amaitu da, ya. Joder, aquí, no. ¿Cómo se nota que no utilizas el metro de noche? Ni txirringa ekarri da. Kontus, Nervios. Ander Ezeiza va a apuntar a alguien al final con el cohete. Espero dut nik izuzu baten. Mítico jefe bigun. Bueno, vamos a... kontuz, Handik argiak ikusten ditut. Polizia ere, euskararen alde, zipaioak 40 urte... Kontatu didate, Ertzantzak hartu dela bere kilometro, ahora arkauten. Claro, hombre, 40 urte egin eta gero, zipaioak ere euskararen alde. Oso ondo, oso polita. Badugu argazkia podcasterako. Zuziriarekin, atera de día Zuziria. Así. Horizontalean edo vertikalean. Lo más cutre posible. Por favor. Hori da. Zer?
Hostia, bai, ojo. Y tirándole fuego, Errepide. Egingo dugu ez targazkia. Así. Hola, nik egingo nuke en plan, que venga lo que sea. Hola, Ahotsanklak munduaren kontra. Baina, komentat. Ahotsanklak Gora, Ahotsanklak! Ika. Ahotsanklak ere euskararen alde. Venga, Galiza, guasen Galiza. Korrikari begira, orain argazki eta korrikari. Vale. No, que tiene que tirar el fuego, que nos va a incendiar. Venga, vai. Bota, que tiene responsabilidades. Le quitáis responsabilidades. 10 minutu dara matxagu. Bai, botako diat. Kontuz, cuidado, ahí, en directo desde... Kontuz, bai. Gora, Kontuz, Ander Ezeiza. A ver. Ahí está. Gora, Sánchez. No. ¡Apa! ¡Corrica! ¡Tipitapa! ¡Corrica! ¡Corrica! Guasen. Apa, ahí. Berrogei urte, ahí, errepresioarekin. Apa, ahí, esos tipis. Vale. Apa, ahí, oso ondo. Pentsatzen nuen Munipak esaten zuela. Apa, ahí. Adiós. Munipak Ander agurtu du. Jazteien. Amaituta, Ahotsanklak, eskerrik asko. Has quedado retratado. Arpide ezazu. Apa, ahí, gora Ahotsanklak, venga. Apa, equipo. Tipitapa. Apa, ahí. Venga, guasen. Venga, equipo. Bueno, honekin amaituko dugu Ander Ezeizak ezin dugu agurtu. Beraz, oso polita. Eta lehen amaitzeko, eskerrik asko, Ahotsanklak guztiei arpide ezazue. Para más liadas. Gora zue, gora korrika.